Alazne izeneko neskatxa bat. Oso polita zen, jatorra, alaia eta langilea, baina bazuen besteek ez zuten sentimendu bat. Eskolan denak burlatzen zioten, ez zuen lagunik, irakasleek ez zuten ulertzen bere egoera, baina bazekiten zerbait ezberdina bazuela. Baina zertan ari zara, joatzen pikutara! Zer pasatzen zaizu Alazne, ondo azaude? Bai, baina zerbait larrian pasatzen bada joko gutxi. Egun batean irakasleek berarekin hitz egin zuten. Esan lasai zer pasatzen zaizu, ez diogu inori esan. Bale, ba. Neska gustatzen zaizu. Azkenean pasatzen zitzaiona kontatu zuen, eta amarekin hitz egingo zuela agindu zuen. Etxera iristegakoan gurasoei kontatu zien. Amaita, gaur garrantzitsu bat esan behar dizuet. Neska gustatzen zaitzen mutilen ordez. Baina Alazne, horregatik burlatzen aldizute ikastolan. Bai, baina irakaslek badakite eta konpontzen saiatuko direla esan didate. Amabi kontatutakoan, ama irakaslekin hitz egitera joan zen. Kaixo. Zu beste ikaskidea izenbait kontatuko atzerieke gaiari buruz. Azkenean irakasleak eta Alazneren amak erabaki zuten beste lagunei egoera azaltzea. Egunean Alaznek lagunik kontatu zien. Lagunak homosexuala naiz. Ta nor duzu gustuko, Maitane? Azkenean, inork pentsatzen ez zuen momentuan, Alaznek bere buruaz beste egin zuen.